Bueno, ba, ongi etorri, Anabasaren irugarren demoralian gagoz. Eta lehenengo aldiz, ez gaude Bilbon. Eta eskerrak eman behar ditugu. Ez gaude Bizkaian. Por fin. Ez gaude Basaurin, ez da. Eta torre gara Donostira. Ez que turra egin dugu, grabatzeko. Bai, bai, bai. Orduan horrek esan gure dau, gure gaurko gonbidatuak oso bereziak diela. Ez da Donostira arte, ez torre gara. Ene bada. Bilbo iria Donostian. Hori, bizka bat, ez? Eta Bilbo irian Donostiar bat, ere bai. Bai, bera, bera Donostia da. Baina gure gaurko gonbidatuak dira. Zua, enparantza eta nahi asilero, eskerrik asko tortza datik. Eskerrik asko. Hori zer modu zauzie. Oso ondo. Ondo, bai. Topera. Topera. Lanean topera. Lanean topera. Bai, oriega, oriega. Baina lehen egon gara izketan, eta nondik zatoztie, zatozie. Ba, bueno, ni egon naiz Lesakan, San Ferminetan pixka bat parranda iten, zere, ba, konpentsatu behar da, ez? Pixkat lana eta gero claro, parranda. Claro. Ze pertsona bat da, ez da bakarrik aktorea. Bai. Sorpresa. Eta zuk lo egin da. Ni etxetik, oso nekatuan egon da. Deskantzatu behar dere. Bueno, hori, zauzie ointze grabaketa betean, orduan ibili behar zari, topera edo. Bai, egia esan bai, osa gaude astelenetik ostiralera, 12 ordu media gutxi gora bera, batzutan gutxio da, baina grabaketak dira 12 ordu jornada. Eta orduan bat tokatzen zaigunen, pues... Eta tokatzen zaizuen 12 orduak bertan egotea? Bai, normalean bai ez. Da, pixkat ze pertsora daukazun horren arabera. Batzuk igual pixu gutxio daukate, orduan ordu gutxio sartu behar dituzte, eta beste batzuk ba, nahi abezera ba, gehiago dakate eta sartu behar dute gehiago. Claro, eske gutxitze egiten da, protagonistak zarete. Ez, las protas, bueno, hemen. Bueno, ikusiko dugu, demoraldi honetan. Ah, demoraldi honetan hilegiten zarete edo lako zerbait. Ez da hueri hotzarik, ez? Zin dugu esan. Ah, claro. Lengo demoraldia geratu zen pixka bat tragiko. Hori da. Arne hor... Nik ez dinete zer esan. Osa, zu, agian hilda zaude. Zatakigu jarraitzeten, eh? Ba, nik esango nuke ez dago gara hilda, eh? Baina, bueno. Agian flashbacka daude. Agian. Claro, claro. Droio fisikako-kimikaren reenkuentro agertzen zala ikusi duzu, eh? Ez, baina badatik guztetan. Ba, protagonistako bat hilda zegoen eta sartu zuten hor, droio. Ba, patean, nahi zutelako bai. Droio. Javi Kalbo, eh? Bai. Bai, lokura bat. Orduan, igual zara, erreala zara, bizio bat zara, ez dakigu. Holograma bat agien? Holograma, eski, kontatu diet podcast den ingen unean zegoela hologramarena. Imaginatze, partidotan hor. Eta, adibidez, zuek grabatzen duzue, bale? Baina, gero ikusten duzue telesaia, edo... Ah, bai, gustatzen zaizue ikustea. Neri asko. Segun. Neri guztet zait, egiten duguna da, behin editatu da dukatela, juten gara bulegora, eta ikusten dugu guk. Orduan ezberdina da, guk ikusten dugu, eta zaitezu, bueno, vale. Eta zorik, eh? Osa... lau kapituloka ikusten dugu, iten dugu maratoia, pixkat, zerbait jateko, eta aktoreok hori, ba, ikustegu danok, eta geho pasatzea zenbat, ezakit, bilabete, hilabete bat. Bai. Orduan, botatze duteneako zuia pixka lasaiago, zaude ikusi duzu, orduan ezberdina da. Baina, bueno, segun, neri batzutan, oza, familiak ima imanago adibidez, ez, oza, junita nahiz, ez. Bai, eta, gaizki pasatzen. Noiz baito lakoetan, egon zaretela ikusten hor, pausokan, esan diezu, uf, ez dena hau ez? Bueno, askotan. Asko. Eta egiten dute? Edo? Kaso egiten dute? Bai. Zerbait zerbait gaizki atera da benetan, ikuste dute ez dagoela demorarik, eta ez ez, inbar da hurrengoa, eta zu, bueno, ja, baina eskenera aurpegia egongo da, ETV baten mesez aldatu. Eta esatez du baino, ondo gindeta? Ez, baina denbora bati da. Afuero, bale. Venga. Bai. Karo, zuena da, telenovela bat bezala. Trin, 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 trin. Hori da, maten du el sekreto de Puente Viejo. Hola, hogei sekuentzia gunean, pum, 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 pum. Intensibo bat. Fabrika bat dezela. Kamara bakarrakin grabatzen dute edo multikamara? Bi unitate daude, eta unitate batean grabatzen dira bi kamerarekin, orduan azkarrago goa, ze plano kontra plano egiteakoan, baina sekuentzia asko azkarrago doa. Baina bigarren unitatea dela bastante pobregoa bakarra dago, eta orduan bikoitza tardatzen da. Eta pixka lio, ze batzutan biak batera egiten dugu ditugunean, karo, alde batekoak, bigarren unitatekoak dagoaz atzeratuta, eta lehenengoak aurreratuta, eta bigarrenetik joan behar di aktore batzuk lehenengora. Ordon daude hor denbora tarte batzuk, ba pixkat. Claro. Itxe mar dezu, bai, bai. A ber, ba, normalean lehenengo unitatean grabatu behar baldin badezu bostetan eta bai. Unitatea claro. Ondo baldin badua orduz, gero zu zaude igual bigarren unitatean grabatzen eta orduz kanpozoa. Ordun iristeakoan daude lehenengo unitatean mundu guztia itxaroten, adiez zuen. Claro, ordun daude.
Eta gero presaka. Ez orduan otor, eta presa batzuk eta produkziokoak kotxean, bez, gara man barde, eta zu. Bueno, baina ez dut bukatu orain. Zeleku desberdinetan grabatzen duzu, ez? Hori, hori. Nun grabatzen duzu, eh? Horein txabertan gaude, lehenengo unitatea dago jartzun ez Hondarribin, dela areneren etxearen lokalizazioa, eta bigarren unitatea gaude dago Ilunben, direla aldagelak, baina bain goaz jan Merigordea aurrengo astean. Jo, ba, urruti dago lehenengo unitatea eta bigarren. Instituto bat, Merigord. Horre egiten da. Ospital ondoan. Ah, vale. Donostiko ospital ondoan. Hauekin galatez gara doa, zorain Disneyen movidarekin. Ez, ze hori ere, Disney Plus ez hau dute. Bai, bai. Zuen, ahotza bikoiztuta. Hori zer? Hori entzun dezue. Hanna Montana. Gainera entzuten pixka bat, como nahi zuten kokatu Euskal Herrian. Orduan, aita, ama, agur, hitzoiek mantendu dira. Zena dute egin, como, gu hemen egongo bagina bezala. Osa, ¿quieres un café? Agur, osa, berdina, ez? Vale, ez claro. Kasko baina. Eta aita zelan da, aita edo? Aita! Ez, ondo, ondo. Baina entonazioa, baina... Bai, seguruena. Claro, baina entonazioa ez da erreala. Ez, eta hotxak. Agur! Ze, claro, dia, 40 urteko aktore eta aktoresak. Claro, zuei ez zizueten eman aukera zuek zuen. Rayo Merri. Ez, gaina ikasten egon geha bikoizketa, eta esan genuen, jokutako iru, Ibai noietan egon geha klasetara juten. Eta esan genuen, bua, bua, izan zen super guai egitea, eta... Eta ez zizuete aukera hori emaz. Ba, baina ke guai, ez, ikusta zora hotza bikoiztuta izan behar du sensazio. Oso arraroa da, arraro bat, ez? Bai, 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 oso arraroa, osea, guk ez dugu zer ikusi. Zenbat izkuntzutara bikoiztuta dago? Erderara bakarri. Disney Plusen gaztelera zuakarri dago. Bai, bai. Bai. Gero egia da, daukagula podcast, osea, komiki bat, eta komikia bat dago katalanez, dago frantxezez, inglesez, baina, bueno, hori da testua. Bueno, eta hori esan da, nortzuk zari, eh? Venga, kontatu zeuen bizitza pizkabat. Azaldu zeuen burua. Zer lan definituko zen nuke zure burua? Ai, ni. Galdera sakonak. Bai, bai. Sakonak. Jaustuko naiz. Ni naia naiz, 22 urte ditut oraindik. Esan barren 23 ja beti. Donostikoa naiz, eta aktorea eta idazlea naiz. Txikitatik egon naiz mundu honetan sartua, eta hasi nintzen arte dramatikoa ikasten 18 urterekin, karrera inun dantzertin Bilbon. Eta bukatu nunean, ba, sinez gehiago igual idazketara hurbiltzen eta liburu bat idatzi dut aintxe bertan, eta baina bizitza ikusten. Ez dakiz zengo eten, uste Madrila jungo naizera bizitzea, baina bizitzea, osea ikustea ea zer egiten duten. Eta hori naiz ustet. Artista de la vista. Bueno. Multidisciplinarra. Hori, bai, pixka sortzailea. Hori da. Baina ez gauza bakarrik ze. Eta hemen ere. Jo, bai. A ber, bani zua naiz, 19 urte ditut. Donostiarra naiz, eta dantzari eta aktorea naiz. Aktorea pixka gehiago kostet zait, esatea. Ez nago haino ituta, txikitatik dantzain dut, nire lana da, eta Kukai konpainia nago. Eta urte osa pasatzen dut Kukaien, eta udaran grabaketetan. Eta hoxe, ba, pixkanaka proiektu ezberdinetan, abestea guztet zait, gitarrakin ere biltzen naiz. Eta pixka zari, pues la farandula, ez dut egun abri, da. Ez dut egun disiplinala, ez dut. Hemen, esaten zu, 19, 23 urte, eta egin ditu uste, 12.000 gauza. Osa, liburu bat daukazu, ez que hori... Hori oso fuerte. Liburu bat daukazu. Bueno, baina nik autopublikatu nuen, osea... Bueno, baina ondo saldu da, ondo saldu da. Bai, oso ondo saldu da, egia san. Ez que nahi zantzan pixka bat proiektu bat nikin una lagunentzako, nera marentzako, eta poliki-poliki baitare irabazi artek eman zidea bultzadarekin, ez? Osa, gero publiko asko zaundiagoa da, eta, bueno, ba, gauzak azkenean, osa, esaten dezuna, gauza bat egiten dezu, gero beste batetik deitze zaituzte, eta pixka bat dara korapiatzen. Biok osantzekoa gala hortan, karo. Ateatzaizkizu gauzak, orain badaukagula zorteare bai, bisibilitate gehiago dakagula, orduan ateatzaizu gauza bat, beste bat, beste bat, eta beti gaude, ba, bai, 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 bai. Guztiak ina ditugu da, gero iriste gara ekainera, hola. Ezin degula, eta, ai, eski, esan behar nuen ez dit. Eta kainan grazaketa. Klaro, klaro. Indarrakin itxi behar da. Oain dela irurtetatik ona, ekainan gelditza zaigu bizitza, zeda ekainetik iraiera, irabazi arte. Osa, ezin duzu beste gauza bat egin. Ezin zarete ez da Morena Harry, hori oso kuriosoa dala. Ezin zarete Morena Harry. Hartzegea lehenago, Harry hola, ekaino oso hola. Rako, da. Ematen dugu guzti pixkatekin, eta... Ez que hori nik flipatu nuen, osa, konstientezaren anorretaz ez dut.
Claro. Claro, sin dira ondartzera joan. Eta udan eta ez zate juten ondartzen. Jute gea, baina gutxa ezin gea egon ama bezakite, osei jordu ondartzen. Ez daukagu denbora ere. Ja, bueno, ez da. Atatzen gara sortzitan, zazpitan. Baina dago eguzkirin. Eta gertatu izan da, aktoreren bat, joan dara imaginatu, lesakara, eta erre da. Bueno, Iker. Iker galartza lehenen urtean, aktorea, hilarraren papera itezun atorea, egon zan zirkuan laniten. Eta egun batean eguzkiarekin etorri zan gorri, baina ez gorri pixka bat. Osa, claro, maquilladora jartzen berde guztia, neutralizatzeko, osa, zirko bat. Kista un bronka. Zirkotik, zirkoa. Baina ez da bakarrik morenoa. Ibai beti bat horria. Ez da bakarrik morenoa jartzearen azere. Guri gertatu zaigu lehen urtean junginan piraguan ibiltzea. Ta gu ez gea, especialmente trebea, piraguan. Ordu, eman genuen. Claro, anegarrek emantzun hemen kolpe bat, gero ainoak belaunan. Claro, hemen pupa bat. Ola, zulotxoa. Olakoetan, imaginatu, ateratzen zaizula edo orzuelo bat, edo olako zerbait. Grabatzen duzu edo esaten dute, benga zuen estenak, beranduago ingo ditugu. Ez ez dago demorarik ezak, keba, keba, hasta kontra. Osa hori lako erra, hemen txintxoi bat, bai, bai, bai. Ainoari, Aino. Ez que pasate egu denetarik. Ainoa juntzan, zeon kristal bat. Meri gorden. Meri gorren, ba, atea zana. Bai. Bum! Ikusi, eta jun, baina kriston letxartu zuen. Dinak parriza, buelta manzun, pasatzen denbora eta olako txintxoi bat. Baina, pero kristona. Eta dinak, makillajikoa, ah! Te mato, te mato! Eta jarri zuten, eta ezan ezazuzen dari enteratu, baina gudanak parriz. Eta gero, igartzen dituzue olako gauzak zuek ikusterakoan ez duzue? Guk pila bat. Zasen dea, igual dago horre txil eta ez da enteratzen, baina. Kalo, guasko fijatzen gara ere hileetan eta arropetan eta dana. Ilea, ilea. Hori zure metxa marabillosoak. Marabillosa, mesedez. Aurten aldatu iatelako, eh? Bai. Lehen nola ziren? Lehen nera batean ditugun flekilloan, bi metxa arrosa baina nere hilazan. Aurten jarrizkiat estensioak. Zasken errakorrantzako nere tintatzen ziaten egunero. Ze bestela, egunero edo bi egunetatik behin. Eo martzan beti arrosa berdina. Eta, klaro, aurten estensioekin. Bi astetatik behin tindatzen haute eta listo. Baina, esagutzen zaitun jendea, esango du, tipa hau hemen, ia arrozta. Ze guztu eman dio. Lesakan atzo, imaginatu. Claro, lesakan atzo ia arroxa. Jendea gaina ez dago goratzen nun zeon ia arroxa, nik pentsatzen un, bueno, hemen da honek izkutatuta. Pues ja, no. Hori, zuk nahi ezlako jarri ez du, o nola? Bai. Ez mexez. Claro, eta esantzizuten ean ia arroxen eman bertzen nula. Ez que, a ber, ere nik uste... Bueno, putada handiagoak egin dituzte, eh? Joldiri, guazenen, rapatu zioten burua. Bai, entzun nuen, kontatzen. Eta Ainoak iurdina duka, hone arte. Porteraren papel. Urdina. Osa, nik uste, jendea kontekstualizatu behar dela pixka bat ere, esanez, gusartzen geanean ete bera edo pausokara momentu horretan, guk ditugula, 20 urte edo 18 urte eta esate dizute. Bueno, pentsatu dugu ilea arroxa jartzea eta zu, ah, vale. Vale. Bai, bai, egin nahi du papera mesedez. Hori da. Claro, ordun nik ez duen ezer esanik. Ah, vale, bai. Nahi ez dutena, como si, bueno. Zapatu behar dut, zapatu. Claro, azkenan proiektua da. Pertsonai batean sartzea ere, osea, pixkat laguntzen du nik uste. Bai, zer gero nik entzen dut. Claro, kentzen dut eta jazta. Zukalitu zuken du estentsioak egunero. Ez. Hauek dira, keratinarekin egindakoak eta kentzen dizkiate bukaeran, bi hilabetera. Baina, bueno. Tipo Hannah Montana. Udara... Ez que beti esaten dugu Hannah Montana. Bai, guztiz. Guapo litzateke peluka bat izatea, ez? Ja. Baina, nik uste nabarituko zala. Bueno, Hannah-ri. Bailiri. Hannah Montanaren produzioa daukagun hemen, eh? Ez da nuke ez, milioi batzuk ora bera. Claro, hori da. Guztiz. Eta, bueno, onera... Bueno, itxaron. Ez que galdera asko ditut. Baina lehenengo irabazi arte. Claro, zuek ospetsuak zarete. Ez? Edo ez. Orain Donostitik, ona etorri zareten bitartean. Nida motoan gelditu naute gaur. Bueno, gelditu. Nida motoan hola. Gaina, ez que nire pertsenean motoan doa. Pardon, karo, pues gratisoa da. Zara una motomami. Bai. Totalmente. Bai. Motomami esaten du. Esaten du. Bera, bida, en plan motomami. Hora nena ni super... Hola, eta ere bete aita bat, ama bat atzean, ta... Beiratu jozu, eta... Alda jarri berdea ya mesia, semáforo gorri baten dani. Bueno, beiratzen hola, jarri netola. Jue, kaskoak inta dana. Claro, bai, eta beitu nordan, eta disimulatu eta ditu dula. Bada, eta ni... Kale, umekoak, umeak dioz. Baina, hemen, oza, atzeza hemen dikta... Donostin, ez? Bai, Donostin, bai. Zarete mazo famatu, eh? Bueno, baina... Baina, segun nuen ibiltzen... Askoz gehiago zuari bestei baino, osea, gira zani oso lasa ibiltzen naiz. Ez que ez berdin... Eta juergan?
Jendeak hitz egiten duela pilo bat. Bai. Gurasoak ere, wow. Gurasoak okerrenak dira. Bai, eh? Gurasoak mozkorrak etorri eta argazki bar. Edo bideo bat nire... Bideo bat esan ezakitze eta zu joparran dana, osa. Goizeko bostak. Nire alabitu zortzi urt ezakitze. Bale, eskertzen da baino, goizeko bostetan ez. Bideo hori gero juten da bidaltzen dute. Ai, eritxe zai familia batek, lagun bati, beste... Eta zuhor parrandan. Claro. Yeah. Claro. Limite batzu eta ez jo, ikuste errespetatzen. Puf, que gaur egun... Puf, txikitan... Bai, bai, bai. Eta, claro, zeu keukingo zue urtetan zareten bakoitzean, sensazioa depende segirotan, mundu guztiak begitzen dauela nortzuk zarien, ez? Nik okerrena pasa detenean, zeiz festen izan zen. Zetaken festivalean oso gaizki. Bai, jun behar izan ginean, momentu batean atea ginean. Bai, sudaira erosi nun, tapatzeko. Wow. Zetezula, bai, txula, baina benetan eske, justo umeak... Hori da, eske. Ah, umeak daude, claro, claro, eske. Eta familiazko egoera edo, bai, osea... Eske denetarik zeon adina guzti-guztiena, orduan... Eta ze egiten zituzuten gelditu eta... Denbora guztien. Gelditu eta gainera, osea, ez bakarrik gelditu, zuzaude kontzertu batean, olein ziarteren kontzertuan, eta atzean... Pero mundu guztia begira, gaina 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 entzu diaue, klar, esker diak eta ikasautuko, osa. Osa, ez zindezu ondo hon, osa da como... Eta zen duten lortu, ez? Bukaeran, ez da? Bueno, ja, esnebeltzen kontzerturako nik uste, ja, ja, esta, jendik gaztea zegoen, baina... Se, gazten artean ere, bai, ez? Ke palo. Bai, baina asko zobeto, jende gaztea... Osa, zaiagoa, igual. Ez que umeekin... Ez que okrena gurasoak minetan esatik, osa. A ber, mundu guztiak. Osa, ez du txikiak, ez, gurasoak. Azken handan ikuste, jarri duterako guazenen ordu berdinean. Eta ordu horrek egiten du, laurteko umeek ikuste erira, bazi arte ordu ikuste gaituztenean da, komo, gua. Zasun telesaia, badaguk ikusteko moduko telesai bat. Edo gaztetxoa horiek ikusteko. Zen ikuruan daukat, hori. Nera bentsako. Bai, pentsatzen nuen edo, guazenek. Asi zirenean, bai eukinun, niko goratzen dut, asi zala movida guztiak inbarzutera telesail bat, eta Katalunian bazegoen jokei ahokatzen zuten. Eta uste nuen, ostia, egingo dutelako bat, pos guretzat, ez? Bai, baina gero, guazenen movida eta bani... Uste nuen abeste zerutela guzti arte. Osea... Imaginatu! Saldu dute, azkenan produktora bera da, orduan saldu dute berdin izango litu bezala, berdin entzako eta ordu berean. Eta batek ordezkatzen du bestea, urtean zehar, orduan berez barrukoa ez da iguala. Baina nera bentzako da. Baina nera bentzako ez. Ez da gazte entzako, telesaile bat. Egia da, hirugarren denboraldi honetan, igual heldua, heldutu dela, pixka bat trama. Onda pixkanak aurtero. Bai, baina ja targeta baldin badago markatuta. Zortzi, hamar urteko umentzako, nola engantzatuko ezun, EOM-zortziko norbait, hirugarren denboraldian. Ez imposible. Osa, hori, futbolera jolazten badakizue. Justo! Ez, ez? Justo, baina, bueno. Ikasi egon pila bat. Bai. Bai. Bueno, pixka bat. Baina, honi ezko eskusatzen gaur gero gauzatxo bat prestatzeko eta lehenengo temporadako kapituloak eta ondo ondo ibiltze zeate lehenengo temporadatik baloiakin eta regate eta tiro hauek. Telebistak magia iten du, Bai. Tokea. Magia asko iten du. Txienak. Lehenengo demoraldian euk egen un biko, bueno. Bai, doble bat. Doble bat. Zuak eta nik. Bai. Bai. Hala. Bai, segontze estenatarako... Ez que, esan ziguten hasieran, ba, entrenatzaio bat eukiko egu, grabaketen aurretu eta guaz, guai, oza, ikasteko, tal, eta... Claro, ez que, justo zuetan... Merkeagoa esan doblea, igual. Hombre, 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 doblea figurante bat da. Gaina guaz dela especialmente trebeak. Ez, xagugea justo gehiago artista, pos hori, bibili gala beti, badantza... Guge aktoreak geanak, eta beste ez dia futbolariak, ez dia aktoreak. Orduan, bizatu iten da pixka bat. Bai. Zeuena, hau baino lehen hau, zu bai, biltzen zinen interpretazioan, baina zure izen zan lehenengo aldie edo... Bai, bueno, ni oso gutxi, oza, nik indet batxiller artistikoa, baina plastikoa, oza, marrazketana. Bai. Eta horra antzerkia neukan, egin nuen antzerkia, guztatzitzaidan, txikitati guztatu zait, baina oso etxatien izan eta esaten nun, ba, ez. Eta... Eta orkestu zineten kastinera edo zelan izan zan mobida edo di, bat? Bai, ni berez orkestu nintzen urte bete lehenago guazen erako. Ze hori, ba, dantzaiten dut eta besten dut, orduan nik uste nuen kuadratzen nula gehiago guatzenen. Ba, orain esaten duzula, eh? Oie! Eta iritsi nintzen finalera eta azkenean ez ninduten hartu eta santziaten futbolan jokatzezu, eta nik, ba, izegatik galdetu jate hau, eta hortik urte betera, atera zuten anuntzioa,
eta santziaten guazenako ere daude pertsonai batzuk, etorri nahi baizu, eta bialdu nun, baina nion inori sanz, esan ni futbolean, eta ni kastina, bueno, futbola genuen, pia gustatzen zait, tal, kirola, topera, eta saldu nola, inun kastina, eta finala iritsi nintzenean, orduan esan, ama, nago kastin batean. Ai! Esaten, ba, ez, nauta hartuko. Eta gero finalen genuen elkarrekin. Eta gero iritsi zinen eta futbolera etzen. Pertsonai beraren zat edo. Ez, tokeak. Kasting guztiak intezian nora edo areneren paperantzako. Justo diala gure paperantzako. Orduan, olatzen papera itzen zuen aktoreak ere nora edo arene intzun. Vale. Baina gu, justu ingenu nik nora eta nik arene. Bai, bai. Bai. No, hartu dut pintza bat. Eta, hau esan da, bueno, irabazi arte pizka bat. Hor, itzita, esan dugu, liburuarena. Zenbat denbora tardetan da liburu bat idazten edo? Wow. Boa, ba, nik uste proiektuaren arabera. Justo proiektu hau izan da, nik txikitatik idatzi dut. Eta orduan, beti da, nik izan ditut egunerokoak edo... Bai, egunerokoak ez nobelak eta horrelako gauzak orduan. Justo proiektu hau da, azken lau urteetan idatzitako egunerokoetatik como bilduma bat bezala. Orduan, azkenean, hola pentsatuta lau urte. Baina prozesua izteko... Lau hilabete edo hiru. Eta denaztuk egin duzu. Bai. Osa, barruan dauden gauzak dira, lagunek bidalitako WhatsAppak eta horrelako gauzak, ba nik gorde ditu dala WhatsApp horiek eta daude WhatsApp formatuan sartuta. Gero daude egunerokoetatik, ba gauzak eskaneatuta bezala eta zuzenean kartak daude jarrita. Gero nik bidali ditudan kartak ere daude. Eta gero egia da daudela egunero, osa, egunean zehar idatzitako gauzez aparte, ba daude ere nik la urte hauetan irakurri dituan liburuetatik ba fragmentuak. Orduan daude atalak sartuta, ba gustatu zait, ez dakit. Irakurri nuen una casa llena de gente dela novela bat. Bartu nuen fragmentu bat eta sartu nuen edo antzerki obren fragmentuak sartu nituen. Orduan da pixka bat bilduma bat. Eta oso lan intimoa, ez? Bai. Ez dizu, horrek, bueno, liburua da lo que hablamos del amor, ez? Bai. Hori, hemen. Linka. Bai, benetan merezi du. Bueno, Linka, bere Instagram bidez, ez? Bai. DM, bidali DM. Hori da. Eta hori kaleratzerakoan, esan nolan buf. Ja, zure barruak atera. Itxiko dut hau mundu guztiaren zat. Pues nik ez nuna bat ere hola sentitu, baina gero denborarekin jendeak sentiarazin hau hori. En plan, wau, kontatzen dezunat, baina niretzako zen, pues... Ez dakit, nire lagunekin gauza horiek hitz egiten ditu, nordu niretzako zen gauza, normal bat, nik normalizatu daukat idaztean, ere amarekin hori hitz egitea, suarekin hitz egitea, orduan zen, como, bueno, ba, publikatuko, baina egia da, daude izenak tapatuta, Osa, formatua vale. Dago, baldin dago. Baina haiek claro. Badakite haiek direla. Claro. Claro, eta haiek irakurri dute? Bai. Agian badu jendia, justo konkretuki ez duna liburua irakurri. Vale. Obeto gana, osakaso. Baina egia da, nire lagunek irakurri dutela, eta behien gauza onak eta txarrak badaudela, orduan, bai. Eta norbaitek esan dizu zeo zer? Hombre, bai, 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 bai. Bai, tipo, mundo guztiak. Hau zeba jarri duzu, ez dakize. Ez, bueno, kritika hola modunez, baina, ai, irakurri nun testu hau, eta alda data honetakoa ze datak daude jarrita. Bueno, batzuk estrategikok ikenduta daude. Ze, maitasun kontuetan datak bat ezutan. Maitasuna, ez que lo que hablamos del amor, amor. Ez que dana maitasuna claro. Dana maitasuna. Claro. Osa, jendeak egin ditu beren loturak eta... Sentituta superidentifikatu, osa, nik bialtzen nion... Uztet izan aizela gehien tardatu detena, ez nuen bukatu nahi, eta zan, ojo, bale, iru horri, jazta, jazta. Eta bialtzen nion argazkia bestia, bua nahi, eski hau... Eta hori, emateizu goga idazteko gehiago. Osa, zan, refleksionatzen zenun, eta bua, idatzi barretu honi buruz. Hori da justu jendeak esan didana, pasada bat. Osa, danaek esan zidan ere guaztenekoak, jende pila batek esan dit, asin ez idazten. Irakurri etenetik, eta niretzako izan zen, como, guau. Ke guai hori. Niretzako izan da terapeutikoa, ni psikologoan hasi nintzen ere idazten ere psikologoan inguruan, eta barruan dago dana, orduan, izan da terapeutiko ere idaztea, eta jendeak hartu horrela bezala. Eta hasia idazten. Baina guapoa hori, ez? Ba, bai, egia esan bai. Eta beste bat etorriko da, ez dakizu, idazten jarraitzen duzu, ez? Bai. Ja egunero agian ez, ze ja niretzako izan zen hori terapeutiko modun, baina ateratzen ezen, egunero idazten dut, obviamente, reflexionatzen dut zuari idealtzen dut, guau, pentsatu dut, noske. Marabilla, ni beti, guau! Osa, zara, intensa, intensa, Super! Nago idazten antzerkia guain txebertan. Begira! Bai, zer liburuz, hori zera idazten? Ba, etxearen inguruan, eta zer lazio daukan jaiozaren etxeak zure identitatearekin, orduan, nola, azkenan, ikertu nahi dut pixka bat, nola
eraiki dezakezun behin zure etxetik aterata zure etxe bat, ez? Ikusita ze gauza dituzun jaiozaren etxearekiko eta holako. Ke guai. Bueno, baina ez da idazten ez dure lehengo obra, ez? Ez. Egia da, ez dut, hasi nintzen idazten... El amor... Es una mesa de tres patas. Bueno, baita, maitasuna, maitasuna da, zure gai nagusia. Bai, gero, una sabanate bale parato de iratzen un lagun batekin, Ander Sánchez Reyekin. Eta gero, suarentzako eta niretzako idatzen un obra bat, hola motzean, oa indikan ez degun atera ze beka batentzako aurkeztu genuen, baina ez ziguten hartu, orduan dago, como en stand-by. Nik gauza guztiak dituten stand-by, bueno, momenturen bueno, batean. Gero bateako dina, eta zendutu anarekin. Eta hoi euskeraz da, eta nahi nun aprobetsatu suarekin iteko, zen hola suak ba, euskeraz ziten duen lan, eta gaina dantzaria zana, ez dago, bueno, nik hemen daukat gema bat, diamante bat, euskeraz eta dantzaria, eta nik itzen gingo, eta berak dantzatu, tal, tal. Guaitze egon, proiektua. Ze dantzatu. Bueno, baina egingo dezue. Konfiatzen dugu pila bat. Bai. Hori, ze dantzatu, ze dantzatzen duzun, eh? Jo, eh? Bat, txabal! Ujo, joan ginen kepagunkeraren omenaldira. Ah, bai. Ta, bai. Ginen hor, de trankaz da, Hori, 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 bai, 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 gaina jarri nun moño bat, behian, ze beti, bai. Dakatila berdin, bai, gaur jurtzez, baino, berez naiz pertsonaia bezala, eta iritsi nintzen, eta kepagunkeran, ba, zeuden trikitilari, sogeita mar trikitilari, danak zian gurasoak, oi ba, arene, arene. Eta, uste zen zala kolaborazioa. Hore ere, zine. Claro, tani, pero zine nahi zuen fan, osea, zan, eta izan zen, bua, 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 eta uste zen beti pasatzai dantzarekin kolaborazio bat uste dutela. Aro, arene kukaiekin. Tani, ez ez, nina kukaien eta gara partitzen dut hori. Ordu nari, pues aldatu nintzen, eta disfrutatu nire. Eta nola itxi zinen kukaira. Eta kukai da, mazo top. Bai. gero handez oso konstiente, eh? Normalizatze pila bat, eta hartzetenan distantzia, eta, bale, bale. Egia da, soa, goratu. Ba, sin nintzen, ama bosturtekin, ba, dantza egiten dut bosturtetatik. Eta ginde denetarik. Euskal dantza, jazz, ballet, hip-hop, pixka denetarik. Eta beti ukiek kukai super top. Eta esaten nintzen txikitatik, ba, nahi etor, hor bukatu, baino, netzako zen, oza, urruti. Eta ama bosturtekin egite zituzten udan, holako, pos, klase batzuk, jende berriantzako eta gaztentzako, eta jo nintzen bi astez entsaiatza behiekin, eta gerukinun esan zian Jonek, moa zuzendariak, ba klase batzuk emate zituztela, Victoria Eugenian, Atxaldetan, urtean zehar. Hala, Jon Maia, baina ez du bertzorik botatzen, ez? Ez, dantzaria, dantzaria. eta hori, hon nintzen urte betez juten klasetara, Victoria Eugeniara, kukaikoek emate zituzten klasetara, eta gerukinun emanaldi bat, eta ikusi ninduten, deitu zian Jonek, nahi bat zu hasi etortzen, eta justu neon dantzerti ba, orko ate irekitara juteko, zenik arte dramatikoa ikasi behar nun. Eta justu horri izan zen deitu zian, nahi bat zu hasi etortzen ensaiatzea, eta ikustegu. Gani, hai. Bueno, ba, igual. Eta indet hori, urte bete praktikak bezala, eta bain ja, beste bat gehiago. Bai. Ke guai. Bai, bai, oso. Eta hor, osea, zeate langileak bezala? Bai, ni juten naiz hiru egun astean, ze beste bi egunak aprobetxatzen ditut aserieko beste gauza batzuk egiteko edo beste proiektu batzutako, baino bai, da nomina badakazu, ilabetero lana, emanaldiak eta oporrak, osea, berdin. Ja. Eta bueno, udan... Bueno, opor gutxi nik, baina... Deklaro, ze udan kukai ez daukazu edo bai? Bueno, justo... Saiatzen naiz pixka bat ez uzten guztiz, gero huelta gorra, oza, fisikoki eta gelditzen bazea bila betez rodajean gaina jategu pila, geldi-geldi gabe, orduan exigitzen dugu fisikoki pila bat. Orduan saiatzen naiz baiten emanaldi bat, bi, eta justo noa 17-19 Madrilera, ingo ditut hiru emanaldi hor, eta gero bueltatzen naiz, eta grabatu, eta lako gaza. Edo, oporrak aipatituzu baina ez ditut, urrian, ze iraian daukat beste proiektu bat, justo bukatzet proiektu bat, eta beste bat aste turrengo gunean. Esan ez diatu zen. Ez diatu zen. Saiatu nahi zen, baina. Oso guai, oso guai. Ikusiko da telebistan urren urtean. Ah, jazta, horrein aldete esan. Bueno, asko da, asko bai. Da. Eta hori bukatzeakoan, dakat, hori bostegun ditut, eta dakat emanaldi bat Las Palmasen. Orduan noa oporrak bezala aprobetxatuko etor, eta yeah. Eta ez da, bost egun, eta gero ja tope. Bueno, ez da gaizki. Ez, ez. Gero gaina urtea guai dakat. Idai asko ditugu taula, hasi que. Eta gainera abestan dozu baita ere, ikusi zaitugu abesten baita ere.
Sareren movidan. Ah, bai, bai, bai. Anaiak inabesten dut, baina bueno, nila... Izinaten eko viral bere garaian, ez? Abesti hori, bai, bueno, ez? Pixkat. Edo? Bai, ez dakit, ingen motxiladun umentzako abesti bat, egun motxiladun umea gehalako, eta hori txikitati genuen, grabatu genuen ikerlauro bakin, eta bueno, eukizun pixkatola, baina... Bai, hombre! Baina ez dakit. Jo, bat, beti bila zaten. Beste, bai, ez dakit. 360, txika. Si, una cosa. Eta lo noiz. Lo gutxi. Edo deskantzitoa, zein da, zuek hartzen da zuena, igual, zuen hilabetea, bueno, hilabetea, zuen asteak. Noiz hartu dezakezue deskantzua? Edo non baitera joateko? Ba, nik hori urrian dakat, bostegun. Aprobetxatzen dago askotan, larun batetan, bai. Edo asteburu pasa jutegea, edo larun bat bat juten geha irlara, eta guretzako jada bai, oasi bat, bai. Bueno, ematen du, bueno, oporrak diala. Irlara? Hemen guatzen Donostiko... Etzera, Santa Clarara. Ah, Santa Clarara. Baina, hori horrez dago zer, ez? Bueno, baina, bada jantza denean da, dena da marabila. Bai, eh? Bai, xa, zade burbuja, esate gugu. Zade esplotatuak. Pero... Bueno, baina oso ondo. Ostera. Bai, oso ondo. Bai, da oso, oza, ordu pila, orduan, gero, a la mínima, ikustezu lehitxasua pixkat, jazta, ja, ematizu energia. A ber, askotan ere oso intensoa da orain udara, baina egia da, gian martxoan adibidez, adela iru aste zer egin gabe. Bueno, ero, Juan Marcos areten, estuene aldietara, eta hola komo bizara, guapo dago hori, ez? Zinemaldian ere biltzarete hori. Hori da, lopera. Penelope Cruzekin batera, alfombra gorrian. Hori da, neta? Osa, niko hain dikuz eta asimilatu, hori, bueno. Nik uste? Nik mozorotu gara pixkat, osa, jantzen hor trajea, zakize. Osa, dia gauzak biteituzunak, eta ezakizula ere, benetan egokitzen zaizkizun edo, claro. Junginan festivalea, Gasteizea estrenatzea, bueno, sari bat jasotzea, eta hori izan zen, osa, imaginatu, ze motatako famatuak zeuden hor, osa, eta gu ondoan, geun deno labiratzen dana, yeah. Como... Askotan pasatza egu, bueno, guri, behintzat, gara pinipon, bastante, eta igual, dena gaudela hor, rolako egoera batean, eta batzuk igual errexago, pues está que moldatze ia edo la, ta nei asko da bezetai geatzen dizela hola. Ta esatit zuze, ta ni está aquí zeite hemen. Eta ja. Bihar gestionatzegu, vale, pues mira. Baina kristen aukera zinemaldira. Baina es que se gente sautu zuen edo, se jendekin Juan Zarete juergan, se gero daude gala ostea, daude hor Jaiez. Lolita Flores zegoen festivalean. Bai. Eta Antonio Pagudo zegoen, dakisa bezinakoa. Egiten dula... Kirrusak dituen. Bai. Gero zegoen Miguel Ángel Muñoz, Roberto Leal, mundu guztia zegoen festaltan. Eta ere egin egon zineten... Claro, kontaktuak egin bardira igual, eh? Bai. Bai, baina, bueno, da pixkat. Teatreo bat. Protokolo. Claro, dena. Osa, azkenean zaude hor sartu da, hainbeste jendeakin, pues behaiekin dantzatu behar dezu, osa... Osa, norekin dantzatu duzu, eh? Horrekin, bai, Roberto Lealekin itzein genuen. Ez que, esan genuen, imaginatu. Roberto Leal, eh? Claro, txabal! Ikusen gainera ote guztia. Claro, ez gaitin jork ezagutzen, hor, esan genuen, ume hauek zenitzu dira, batzakegu. Orduan... Galdetzen dizuetan, hori hon, eta zuek zenitzu zarete. Ez. Bueno, galdetuko nuke, eh? Ez que imaginatu zen genuen, ibaitan, bueno, ez gaitin jork ezagutzen, eta ibaizu joan justo traje urdin batekin, eta alkandora txuri batekin, eta txalekoa. Eta benikanak enduta kamareroa gehala, eta berze, eta pasazian Roberto Leal, eta zaiz, eta hartu zuen ibaiekola, platera, urte jazpikoana, hola jarri zan, eta buenas, eta, muchas gracias, nada, te pases bien, te lo pases. Eta, a ber, se imaginatzen. Tapalante. Eta, pues este kamarero que majo. Azkenak dia anekdotak, eta, jute zea hotel batera de repente. Aklaro hori, bueno, eta hotel de lujo, etara juntzate. Bueno, ez, baina hori bazan nahiko... Hori, bai. Osa, gaztizten hotelaten gelditzen duten. Jarri ziguten hotela eta jarri ziguten aktore guztiontzako ez guretzako bakarri. Autobusa horteko alfombra gorrira. Hotelea sartzeko alfombra? Osa, bera, gauza batzu. Ez que guri izten jontaz, ostra. Gainera, un txikitatik bizizan dugu zinemaldia supergertu. Hemen Donostikoa gehalako, bai esan. Naiak lan nahi du batzean. Bai, beti egon naiz gazteriaren epaimai bezala. Tardun bapatean, estrenatu bar genuen,
irabazi arte eta justo ezin unik gazteriaren epaimai izan. Ze, ezken egun ekan akreditazioa aktore bezala, ez epaimai bezala, orduan. No, beto, zantzat, ez. Hombre, asko zo beto. Asko zo beto, baina esan nahi, beste ikuspuntu batetik bizitzen dezula dana. Nik ikusten un zinemaldi bat, eta batean barruan da beste zinemaldi bat. Osa, da gauza kompletamente, osa, beste gauza bat. Eta nolakoa da zinema, guk ezagutzen ez dugun zinemaldi hori barrutik? Oso estresantea. Bai. Bai. Nik, osea, guk bizi izan deguna, igual da egun bakarri, egun batean bakarrik, baina junginan egun batean itea prentxaurrekoa. Uf, bai, eskaina lehenengo denboraldia zen, oso urduri gondez, ez genuen ulertzen izan, osea, bai, kontatu. Ez hori, ingenun prentxaurrekoa Londresen, eta batean hori prestatu hartzea arropa, makillajea, eta guginan. Hotel Londres. Hotel Londres, bai. Jarri Markatu. Dana. Hotel Londresen, Donostiko hotel Londresen. Eben, Donostiarrak ez garen ontzat, ez da ez dugu. Bai, ete berekin zan dana gainea, osa zan, estreno. Entrevista pilla bat. Denbora guztian. Bai, eta ze mediotara, dibidez. Bueno, euskaldunak denak, ez? Bai, euskaldunak eta gero aldizkari pilla bat, ola txikiak. Gero gordetzen duzu, adibidez, ateratzen zaretenean naizen edo edozein mobidetan, gordetzen duzu egunkaria edo zuen gurasoek. Gurasoak, askotan ez dies denteatzen. Ez? Ja, bialtze eta aurrekoan intzi egutean hau, eta, bale, bale. Ikusten dute egitzen ez dela zain. Bai, hori, bai, hombre. Eta esaten dizuete, hemen, etzaude ondo, eh? Eskin egin ze gustatzen asko behaekin konpartitzea hori, sagaizki pasatzeet. Lotxa, anaiek adiez, iroan editu txikiak, eta jartzea super urduri. Ikusten dute, eta sua, bese, ez zi lutsa, zi. Bai, eh? Bai, izin dute. Uf! Jagera esatute, super raro nago eta, baina ezin dute ikusi. Yeah. Eta zein da, grabatu behar izan dozuen estenarik zaiena. Wow. Zeuentzat. Edo gehien kostatu jatzuena. Nik futboleko baina zaitu. Keba, nik emozionalki bai. Potentea dianak, bai. Hori, adibidez. Bai, lehen urtean, lehenengo gunean, grabaketan, bigarren denboraldian, lehenengo sekuentzia zan, neukan, nire neskalaguna izango zanarekin, klaro, lehenengo eguna. Eta zan neska horrekin nun ezagutzen. Baina beti egiten dute hori zergaitik. Nik uste dela da puskatzeko pixkat. Bai, ze beti jartze dituzte, osea. Bai, urtero lehenengo sekuentzia, osea lehenengo astean jartze dituzte bukaerakoak edo garrantzitsuenak. Edo musu bat, gauza potenteagoak, legarra. Pixkat puskatzezu eta hola gero jau da osoa zaude ja edo zer gauza egiteko prest. Bai. Ez dakit bai, zertzen. Hori, oza, inbar nun musu bat justo nahi alakaierekin, zala nire neskalaguna, baina ja sekuentzia zen igual, zortzigaren kapituloa, orduan ja zeon erlazioa oso aurreratua, eta takilen kontra, ola pixkat seksuala, tal. Osa, on fire, eh? Goizteko zortziak. Eta ez agutzen zenuten elkar? Ez. Boa, txabal. Ez nik ikusi nun kastitxean, eta... Bai, horrible. Eta gero, bueno, hori zen nahiko... Eta zela nahi zen nuen, oza, itzen zenuen berarekin... Ah, bai, nik da nahitza egiten dut. Bai. Nik ez, bale, nik emango izut musua, hemen, eta zuko la. Eta gero tal, gero sartzen dugu mingaina, gero tal, bale, hemen galitza geha. Klaro, klaro, ez da koreografia bat. Eta gertatu zarete, gertatu jatzu den gaio, bumba. Ba ez, niri nahi elakaierekin justo ez. Ez, konexioa daukazu. Zuri, kasi, kasi. Edo, ai, Ba, eski beti alde bat, oza, ni esku bizu ezkerra, bale, jazta. Eta momentu batzutan igual, hostia, beste, bale, mierda. Zer hori musuena, karo, zure pertsonaiek ere musuak ditu. Denbora guztian. Ah, denbora guztian. Bigarren denboraldian, oza... Dago fall in love. Exagerau. Baina, bueno, jende gutxi dagoenean ondo, baina, zuk imaginatu festak grabatzen ditugunean, igual daude, 30 figurante, ekipoa da, 20 pertsona, gu gara 8 aktore nagusi, eta hor, 45 aldiz, musua. Venga, berriro, no, pero más, más. Eta zu hor. Eta zu bai, metiendo lengua, claro, claro, claro. Batzal. Pero más más tagero igual se dice, bueno, a ver, tampoco os pilléis un hotel, men, tago. Baina hola, eh? Esan diazu. Ai. Bum, super gorri. Claro. Hor esat ez dut, konfiantzak initen dut, aitzei dut eta pertsonak inondora eman, o bestela. Eta ondero bat izaten musio eman behar izan dut zuenakin. Bai, super ondo. Oso ondo. Hombre, bestela. Es que ez aldatzen da pila bat, ez baizu hitz egiten, mugu gehala beti hitzain behar dugu, bestela. Bai, bai. Eta, bueno, ez dago, holan estena oso sexualik ez dago ezta, ez? Aurten, justo gure pertsonaiek ez dute, baina beste bi pertsonaiek badaukate pixka bat historioa, eta justo behaien trama horren inguruan doa. Vale. Nola hasten dian erlazioak eukitzen, eta ze arazo dituzten, bat mutiak ze arazo ditun, eta neskak, azkenean, generoarekin erlazionatuta oso basikoak diren arazoak dira, baina gertatzen dira, eta orduan azaleratzen dituzte, eta orduan da, denboraldi guztia, seksuan kontuarekin. Orduan bai, aurten badaude olakoak. Pixka bat ez diala,
hitz egiten ez diren gaiei buruz, ez da, sexua da super idealizatua, ez dakize, hori pixkat puskatzen. Bai. Bueno, guai dago. Modu sutilean bai, aumentako, abera claro, bai, abera hien grabatzeko gero. Claro. Egin dituzte gutxi batzuk bakarrik bai, orain dik. Eta ez denun zegin dituzte. Ez que oso laguna dia, osea, dia, hola, a ver, eto, dar. Ah, bueno, ordu lagunak badia beste konfiatu. Bueno, beto, ze bestela. Gero igual, gehiago maten du, ikusten duzunean, nik beti pentsatu dut, oeko estena bat, ikusten duenean, adibidez, imaginatu, Penelope Cruz, bueno, ja, bituta egongo da, ez? Baina zinemaldian, bera, eta mundu guztia. Guaski. Horiek guzti. Zure familia barne. Bai, bai, zure gurasoak, imaginatu. Eta, bueno, azkenean Penelope Cruzek berrogeita hamar urte baldin baitu, baina bai. Ikuk ikusten ditugu batzutan pelikula batzuk Netflixen edo Primen. Claro. Bai. Daude aktore batzuk hogei urtekin egiten gauza batzuk, eta nik pentsatzen eta nire gurasoko claro. Ikusten. Bida, ama, inde pelikula bat, bueno. Iaia porno dala. Bueno, igual ez. Igual ez izeterako txiko. Eta behin hor zartuta, claro, grabaketa ordu asko, badakizuen ondi joango naizen orain. Maitasuna ere sortzen da. Bai. Gainera, justo, ez dakit beste telesail batzuetan, guazenen badakit gertatzen dela ere, baina gu elkarrekin bizi gea. Batzuk justo konkretuki elkarrekin bizi dira, sei aktore etxe batean, eta gu ez Donostikoak gehalako. Eta etxe hori da, bu! Bueno, justo etxean, ez. Etxekoa kanpoko ekin igual. Etxeka kanpoko ekin hori da. Etxekoak baina... retroa alimentatzen dira, behin artean. Orduan, bai, eske, gertzen da. Eta gero atzizatea, hau ez da gila, osea, da, intensidade horrengatik. Hori. Bizigea burbuja batean, eta pentsatzen dituzu goza batzuk, bat baten iristen da iraia, apurtzen da burbuja eta esatezu. Nik ze pentsatzen nun. Bai, pertsona honek inoen da tal. Gero, igual zinen... Bai, udara da. Udara da. Ez gainera, el verano del amor. Claro, eta gainera elkarrekin, gara elkarrekin, farra, andana da, superintenso. Eta gainera ulertzen gaur artean, askotan pasatzen da... Osa, zaila da pixka despegatzen da, burbu jaudalekutan bezala, eta gueltatzen zea, eta gurasoak galdetzen izutenean zemuz, ez diozu ezer kontatu nahi, ez dut saber, eskezia zulertuko. Claro. Ba, eta lagunekin gertatzen egun pixkatorien. Jute gara diez kuadriak inedola, eta ez dut jo kuadriak inedonaet. Baina jute zea, eta etxenteatzen ezertaz, zekarizkiten nahi dia, udan pasatian gauza piatetaz, edo zu, ah, bai, nahi abezera, hainoa abezera, bai, seri, joder, ez dauka beste teorik itzeiteko. Askotan ere irakurri genuen behin TikTok edo Instagrameko bideo batean, aktore batek esatezula, gertatu zitzaiola rodaje batean maitemindu zala bere pertsonaiaz, bere bikotean pertsonaiaz eta ez aktoreaz. Eta hortaz konturatzea, osea, izan zen xokoak guretzat, en plan, ui, gertatu zaigu pixkat. Gertatu zaizue. Nartzen dituzu azkenean pertsonak eta pertsonaiak. Eta batean ikusi dituzu jarrera batzuk, ai, ze majo, ze tal, edo ze maja, eta batean da, como... Hori bera da, la pertsonaia da. Lio bada. Ematen du lokuro badala, baina ez da inbeste. Ze azkenean zu erlatzionatzen zea ere pertsona horrekin, telesean daukazun harremanaren inguruan. Ze zeuen pertsonaiak zelakoak dira. Osa, ondo erortzen zaizue zuen pertsonaia? Pila bat. Bai. Ba, pues eukide duzu ez sortea. Ze imaginatu tokatzen zaizuela egitea, ze, ba, haude ez, pertsonai batzu dira. Bordea eta, ez, dana txungoa. Bai. Bueno, beti saiatzen gara, ez, como, no juzgar, ez, pertsonaia ulertzen. Gugea oso askotan zaitu dute jo, ze nola babeste zuen, ez, pertsonaia eta askotan. Igual, ja, baino nik esan behar dizut estena batean, ez da, esan behar dizut ez egiteko hori, eta, bera, baino nik egin nahi dut. Bale, astingia hola eta askotan pasetze egun, osa, baino babeste zu, eta, zoaz, hasta la muerte zure pertsonaia, arrazia ditela. Ze, badago, pertsonaiaren bat dana daukana gaizto papera edo olako zerbait edo egon izan du. Aurten. Eta beraren zatez da putada bat, esan nahi dut. Zukasi eran pixkatzen nun hori, baino gero ikusten da zergatik den, orduan polita da. Gainera, guk hartzen ditugu gidoiak zortziak, bueno, aurten amardia, baina hasi eran. Orduan, klaro, noraren papera, oza, noraren pertsonaia hasi eran oso gaiztoa zan edo gaiztoa edo, bueno, bordea maltzurra. Baina nik banekin nola bukatuko zan, orduan saiatzezea ulertzen zergatik egiten duen hori, baina gila da, aurtengo pertsonai berria, Angela Lopezek egingo duna eta aktore berri bat, pertsonaia benetan maltzurra izango da, oza, ikusiko da trailerren eta dana. Eta bueno, agian ez dauka arrazoi bat oso argia norak bezala, ez? Eta guk esan diogu, ze bizi izan dugu gertutik, umeek ez dute ulertzen. Pertsonaia, eta bizi izan dugu Anegar Mendiarekin, lehen urtean bere pertsonaia zala pixka bat. Ze ni azkenean bordean naiz, baina protarekin ondo eramaten naiz. Orduan umeek, bueno, zeharen erekin ondo bazaude, jazta. Baina Anegar Mendia zegoen gure kontra, eta gertatu zaigu fotokol batean, etortzea umeak, eta ez zurekin ez dut argazkirik nahi. Da, pasa. Eta, klaro. Zuzea gaiztoa.
kendu diozu kapitaina besteari. Eta, baina hola, eh? Ai, ama, eta berria dator. Boa, berria izango da, bomba, berria da. Bomba. Ai. Okerrena. Gisa joa. Ja, eta esan dut. Eta zeuen artean, hori mozten duzu, esan nahi dut. Pertsonaia, zuen pertsonaiekin gaiztoa baldin bada, gero zuek ere pertsonaiekin ez dagozu. Ez. Ke ba, hor bai, hor ja bai. Bai, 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 hor bai. Hor oso ondo, oso errexmatzen. Jai, Angela gaina da, xa, super jatorra, super alaia. Bai. Iten du pertsonai bat kontrakoa, hor dun. Ke malo. Bai, edo dorreta horreta bizkaiak ere, iten du entrenatzailearen aula, eta gero bera da, bai maitia! Bai, beti, bai, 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 bai. Eta esan dezu gidoiak hasieratik eukitzitu zuela. Bai. Osa, etzate juten egunez egun ez dizuete ematen aurreko egunean, urrengo egunean grabatu beharrekoa, ja hasieratik doko zuen. Bai. Bai, eta bai, bai, ez, ematizkigute gidoi guztiak ekainan gutxi gora bera. Eta zuena bakarrik edo danena. Dana, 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 historia guztia irakurtzeko. Eta, gero, bueno, irakurtzen baldin magu beste gauza bada, ez? Baina, guztia ematik gut, ez azkenan, zuk imaginatu dituzula hamar kapituloa patean hor mila horri irakurtzeko, ez, bueno, haber nondago nere pertsonaia, amen, amen, amen. Eta, baina gauza da, grabatzen dugula lokalizazioan arabera. Orduan, astegia aldageletan, eta aldageleko guztiak grabatzen ditugu aste batean. Orduan, dituzu, ba, egun batean, kapitulo bat, 8, 10 eta 25, ez dakit. Eta aurreko gauean, bidantzen dizkizute ze grabatuko dian, baina zuk badaukazu asteko plan bat, gutxi gora bera, pentsatzeko orduan guk egiten duguna da, gutxi gora bera, ba, ikasi, aldagelak. Buruan, hori, bueno, ze ikasteko, zaia. Keba, super errexan, ertzako errexena da. Bai. Bai. Adibidez. Esan duguna da, lokalizazio kagoaz. Orduan, adibidez, ilun ben egiten dugula aldagelak, denbora guztian konturatzea diala estenak berdinak edo antzekoak. Orduan da, bronka, haupaneiskak, osan eratzen, haupaneiskak irabazi berdegu, altxaburua, ez dakize, orduan, begero, altxatzen nora eta baina zuk ez ez ezaren egin, oza, beti iguala da. Yeah. Gero institutora zoaz, eta orduan nire pertsona lotxatiagoa da institutuan. Orduan ditu, sekuentzia, ba, konkretu batzuk, etxean jaten bakarrik, oza da, hola. Yeah. Orduan, ja oso errex, oza. Benetan. Hoi, kontatu bai. Txistorrarena. Ba, ba, ba. Atzo goratu genuen. Ba, aurreko, nahi zentzen, lehenengo denboraldian, nik neukan sekuentzia bat, egin behar nula, afaltzen egin nola, eta jan behar nuen olako zati bat bukaera bezala iden ez, afarian bukaera jan, bueno, lotara noa, eta ban ninduan. Bueno, ba, mila gauzen gatik, errepikatu zen, eski igual ez ari. Goizeko sortzitan zian. Goizeko ez, goizeko zian ez, bazkaldu da gero, oh, irutan. Buah. Orduan bete-betetan egon, eta igual egin genuen, zai, amabost aldiz. Amabost txistorra. Amabost txistorra jan izan, eta amabost garrera nila. Ai, bueno, lotaroa, eh? Jutatzera, no? Lotaroa, eta ni mesi ez aldetu ez konta, no, eski errakorragatik, klaro, jan behar zuta, galditu behar da hori, bukaeran bot, xa, baina, bota gure bat, junintzen zu kaldera, moztu eta nila ja negarrez, xa, izan zen un kristo. Wow. Yeah. Wow. Gero zei pasa beste, xa, gara, gozea bain baezu, ba, osondo dato, orgatu ez zuta, baina, azkalduta gero, bimbo, ez dago. Ez, eta txistorra gaina, eta txistorra, unos eukin, unos hueltaka. Yeah. Beste bat zuten zauka hojanari, osa, ikusten dira katiluak eta gura dago. Edo ez dago ezer. Agua ta kolorante, eta gauza horiek festak egiteko. Eta claro. Festak nola grabatzen dituzue? Ba, justu dugu. Oain, astelen dazte arte grabatu behar dugu festa, hola, potente bat. Ez dagoa guapoena, rollo elite. Ba, ojalá. Oh. Ez da izaten, batzutan, jungea oi hartzuneko... Bueno, nengo aia gontzen. Bai, diskoteka oilumen. Batera. Nun? Oi alumen edo. Ez kizan zen, oain itxita da gola. Oi alumen etzan, txikiago bat zan. Eskoz bai. Txikiagoa poligono batean hola sartua. Bai. Eta hori guai dago, ze bai, ambientatzen dute pixkat gaua bezala, eta argia jartzen dituzte, eta jartzen gaituzte pixka bat guapago, hola, eta lontiekin. Baina, iten ditugunean, hola egunean zehar festak, dana da oso motel. Osa, azkenan edalontziak claro. Inbar da berdina, jende pila bat dago, figurante pila bat. Claro, eromena da. Dana da koreografia bat, eta bai. Pixkat eromena. Jaleo, bai. Erregi da, guk osando pasatze gula, zen normalan festean sekuentzietan ez daukagu testua asko. Orduan, edo antzatu behar dugu, zakize, orduan, ba, pasatze hor hitz egiten, zakize, eta gehiago jaleo gehiago daukate tekniko, eh? Bai, bai. Zeda, argila, jendea, mugitu, hori, koreografia bat. Graziosuna da, ez dagoela musikarik. Hori, bueno, benetan. Nola, orduan, ez daukatzen musikarik. Jartzen digute pixka bat, entzuteko ritmoa, eta orduan, dantzatu behar dugu danak musika gabe, eta hitz egin behar dugu oiukatzen.
para, gero postprodukzioan jartzen dutenean musika emateko orduan. Arene, zermo, hola. Ja, eta igual bestea da beste ritmo batean, zekan. Eta ikuste zuta, dios. Venga, denok aldapan gora buruan, aldapan gora. Eta bundu. Zemo. Hola, bai. Da super patetiko, gero ondo gaitzen da. Kampotik ikustezu oso agradeza. Bai. Bai. Ba, gogoratzen duzue adibidez atzo eduki zenuten grabaketa. Zein izan zen atzo zeuen testue? Ba, aukazue atzoko eszenaren bat batera. Ba, korritu zait festa. Gu jartzen gara palomitak jartzen. Bai, hori? Ba, korritu zait festa bat egitea. Festa bat? Kristona. Eta pentsatu edo igual ekipo osoa gonbidatzea. Ez? Nola? Bai, ekipo osoa. Osoa? Osoa. Ah. Eta, haren ez duzu nahiago bilera txiki bat? En plan pijama festa bat, edo... Ez. Ah, festa hundi bat. Denak elkartu da ikusteko, ekipoa superpozi. Ez? Ba, ez dago arazorik, eh? Ez. Vale. Arazo bat dago, argi eta garbi, arazo bat dago. Ke guai. Naia, norez duzu gonbidatu nahi. Alaitz. Hori da. Gaiztoa. Gaiztoa dena, bale. Claro. Ba, horreri lotuta, egin dugu jolaztuet, ez, Amaia? Bai, orduan, gogoratzen dezue, zuek ez grabatu zenuten lehenengo estena edo sekuentzia edo, bueno, esaten da bezala, bezik eta agertu, lehenengo atalean, atera zen lehenengo, zuen lehenengo aparizioa. Eta nik jotzen zintu ala. Elkarrekin gaudena, esate dezue? Ez dauzkat aukera. Bueno, ez que zuen lehenengo estena da. Nire da, korrotu nire bizitza berria. Pum. Bai. Eta gero zure pentsamendua datoz, bai. Eta zurea? Neria da lehenengo aparizioa da zuarekin, bera sartzen da institutoan, eta nina go TikTok bat antzatzen itxasurekin, eta etortze zait, eta esate dituzi pasatzen. Eta esate jot... Esartu eraikin, olatzekin. Eta zuen hor zara, esate jot, eh? Zerama? Ah, bai. Guau, berguria hona daukazue. Baina, gogoratzen duzue, lehenengo demoraldian bakoitzak, zer esaten diozuen elkarri. Baina, ez que hau ez da ondo orduan, ez? Bai, ondo da. Zer sekuentzia. Pues baina, haien lehenengo estena ez da hori, ez? Bai, ez que nahiak gauza bat saltatu, baina nik txuletak arri data. Nire lehenengo sekuentzia? Bai, zurik... Esaten diozu lehenengo, ez dioz, bueno, bidea dukatu. Olatzi, esat dioz, ze, bai. Lodia. Zuri... Ah, zuri pasatzeko tokia asko, behar da. Bai, hori da. Eta ni utzi jozu pasatzen. Horti dator. Eta zunor zara, bera ma? Egia da. Ui, nire irakurtzen nahi naizela, ze gaiztoa zinen, eh? Bueno, bai. Tragiko, gainera... Institutura joan beharrean, zer gaitik ezoaz dietista batera? Bai. Superkrudela da. Oso horrekin oke gaina movida bastante. Bai. Osa, gure artean ze ez zuen esan nahi hori. Ez que direk ez zain meloi bat eta geretzan izten telesailean. Osa, noraren pertsonaiak egite zituen komentario solde horiek, olatzen fizikoaren inguruan, baina trama ez zigoan hortik. Eta gero, ez zegoen pertsonaien bat nuen norari esatezion momentu batean ez, hori zen ez esan, hori gaizki dago esatea. Uste zandana airetikan, komentario normal edo, bueno, krudela, baina... Eta hor du nik eukinu mobida pila bat horrekin zenun esan nahi, gainan eretzako gorputzaren, irudiaren mobida guzti horiek oso mingarriak izan dira, osa tratatu ditut psikologoan eta dena, eta hor duan esan nion zuzenariari, hau ezin dugu planteatu bestera baten, ez dut ikusten gero hori izten da, nik edo, ez dut ikusten zergatik egiten da, osa... Zentzuriko, ja. Hoi da. Eta esan zuen, ez, hori hor dago, bueno, pues, akallar. Barrora. Bai. Ekarritugu esaldi batzuk, esaldiek daude ondo ala gaizki. Wow. Eta esmatu behar dezu ea esaldia ondo dagoen, eta ea norena den. Vale. Ah, jau, me encanta egite guatzen. Vale. Vale. Eta gero dozkat frogak. Orduan itxaran, eh? Orduan, lehenengo esaldia da bigarren denboraldiko zazpigarren ataleko. Vale. Izarrak aurrez aurre. Eta da, entxeguan zegoen eta aztu egin zitzaion. Amak uste du, aitaren taldearena denbora galtze bat dela eta arrazoi du. Neria da eta gaizki dago. Ez da bukatzen horrela. Ua, txabal! Zeran bukatzen da? Itzaron? Nola hasten da? Intzeguan zegoen eta aztu egin zitzaion. Amak uste du aitaren taldearena denbora galtze bat dela eta arrazoi du. Ez. Amak uste du aitaren taldearena denbora galtze bat dela.
Baina kriston ondo jotzen du edo horrelako zerbait esaten nion. Amak uste duelako aitaren taldearena denbora galtze bat dela. Baina kriston onak dira. Oso ona. Vale, bigarren esaldia. Zazpigarren ataleko ere bai. Orain gutxiago, ez dakit jokatzeko moduan egongo naizen. Ez naiz inora ere. Neria da. Orain gutxiago. Ez dakit jokatzeko moduan egongo naizen. Ba, zua, ez dut uste irabaziko dutenik. Ni naiz inora ere, Bai, bai, bai. Ostras. Eta jo hori horrekin liatuta zaudete, telesaia. Bai, oso liatuta. Ez que ya bakarrik torna gati. Claro, musikita, dan. Tensión. Hirugarren esaldia. Hau da, zortzigarren atalekoa, bigarren denboraldikoa. Vale. Igoko zea, ba ez bazea igotzen motora, oinez joan barko zeala, instira. Nik joan izatiot. Izatiot, igoko zea motora. Eta ze pasako da, ba oinez joan barko zeala. Bai, bai. Igual beste hitz batzuk, baina bai. Bai, ze memoria daka zuen. Ke fuerte. Ez que repikatze guztena, joitzain beste. Ja. Igoko zea. Ez daukazu esateko beste zer. Bazte egotzen motora, oinez jumarko zela instira. Eta ofak grabatzeko ez egiten zenuen gero aparte? Bai, horregatik grabatzen nuen urtean zehar astelen edo estiraletan estudio batean, zarautzen. Ja. Zeuki behar dute dena montatua, eta gero nik ikusten nire aurpegia eta bota behar nuna hotxa. Ah, osa lehenengo grabak eta guztiak claro, dira? Bai, eta gero behin kapituloa dakatena, baitet hiru kapitulo egun batean, eta bota gofuk guztiak. Ja. Ja, aurpegiarekin. Ze askotan igual botatzezu tono batekin haserre eta ikustezu aurpegia eta ostra ez nintzen. Yeah. Igual aurpegia, neon, hola, eta ez du kuadratzen. Claro. Bale, a ber, urrengoa. Arrazoi dezu, urrengo partidan naiz eta printzesen gola sartu, hola zarrera etorriko naiz. Ez diot esaten arrazoi ez. Esatiot, larrari esatiot. Bale, urrengo partidan printzesen gol basartzen badute, hola zarrera etorriko naiz. Arrazoi dezu. Urrengo partidoan, printzesek ez badute golik sartzen, hola zarrara etorriko naiz. Ona, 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 Eta, oia, azkena, ez dago porretan, nire titiak baino handiagoa den bihurdura bat dauka. Bai, horrela esan zenuen. Bai. Ez que ez diago lurrean botata eta dago, porretan zobe doze eta juten ez dago porretan. Nire titiak baino handiagoa den bihurdura bat dauka. Bai. Eta denak gogoratzen dituzu, hauek gogoratu dituzu, baina kapazitate gehiago goretzeko ez izkizu ehazten. Nik uste, sekuentzia, osea, esaten badizu aurrekoan, nik uste bai. Bateatzen dala automatikoki. Baldin bagaude taldean eta nahi bai, dugu sekuentzia bat replikatu ze, badaude asko gustatzen zaizkiguna, bai. Baiten dugu momentuan gutxi gora bera. Bai, zuk esatzen zenun hau, gainera, pentsatu pixka bat koreografia bat danez, jartze gehala momentuan betzen, bai, zu hartzen den zu hemen, nik hartzen nun, bale, eta teaz zeguia momentu batean. Bai. Batxal. Baina normala da, benetan, osea, azkenan zu pentsatzu, hainbeste errepikatzen claro. Ditugu, yeah. Ja dituzula, eta ikusituzu kapituloak, bakoitza bi aldiz minimo orduan. Hainbestetan ikusituzu, Nik bai. Bakoitza bi aldiz bai. Zuen fanak zaria, Baina nik ikasteko ere, oza, ikusten dut eta esateta jama hori. Claro. Ta ikusten dugu hobekuntza bat, lehenengo bai. Denboralditikona, kristona. Bai, bai. Zezuek, sarien mantendu da elenkoa edo asko aldatu, Juan? Edo oso gutxi aldatu da. Zeguazenen egiten diustolako claro, barriduak. Kribak, bai. Hemen ez, egia da, Teresaia berria dala, orduan, umeak ezin dituzu claro. Batean, bat, pertsona guztiak endo. Claro. Junda aurten pertsonai bat, eta beste berria sartu da, leitzen papera ingo duna, eta gero, bi. Hiru pertsonai jundia. Baina, helduetatik esatezu. Bai. Guretatik, eta zua, gogoratu dezagun. Zua ez dakigu. ez dakigu. Hilda dagoela. Edo fantasma bat, edo ez dakigu ze gertatzen. Baina, zer gertatzen zitzaizun, ba? Nola bukatzen ba, da. Azkeneko estena da, harrapatzen hautela Jonekin noa motoan, eta kotxean harrapatzen gaitu Martxelok. Bai. Zeri gira, presidenteak. Bai. Ez dut inoiz ikusi olako hori. Justo bukaera demoraldia. Bai. Eta galitzen ala lurrean. Zango nuke, vamos, hori fizikakimako kapitulo baten bukaera. Da fanatiko fizikakimako. Bai. Bai, gaur hartu ditut referentziak, eske nahiko nera bentako. Claro. Ba, eta fizikakimako ikusi nuen duela. Uf. Orain igual, ez dakit. Ikusiko zenuke.
Baina ez nuen hain ondo tragatuko, superluzeak dira, ordita hogeiko kapituloak. Uau, pelikula bat iaia, eh? Bai. Claro. Aneri uste ditzizkit kapitulo. Lengo telebista. Neri ere, baina gira daz gaudela bituak. Ah, hori bai. Gaur egun dago ai kultura dela inmediatez eta 30 minutu baino gehiago jendia dago ja nazkatua. Claro. Suenak die 50. Bai, 50 ordua. Bai, horri dia más o menos bai. Eta non ikuste duzu zuen burua hemendik etorkizunean? Ni agobiatzen naiz. Bai. Bai. Ni noa momentuan pasatzai dana ze ez dakit. Osa, askotan da, dituala metak denbora guztian, eta bat lortzetenan da, eta bain zaitez. Daren gometa zein da. Igual meta hortan finkatu zaitez, ez? Eta askotan da aldaketak, aldaketak konstante baten bizi naiz. Baina, disfrutatzen duzu, momentu, ba, nahi batzutan kostatu zait prozesuaz. Orain, aurten hasi naiz gehiago disfrutatzen prozesuaz. Ze askotan da, ja, pentsatzen naiz aurrengoan, edo, ba, ni oso exigentea naiz nire buruarekin. Orduan, igual, ez dut maia hau egiteko, edo ez dut, osatak izan nizen hemen niten, zakize, lehenu haipatu eguna pixkat. Orduan, pixkanaka esatezu, bueno, hemen badin banago, igual zerbait egati da. Orduan, pixkanaka, pues, lantzezu, eta hobeto aurten baino. Eta zure urrengo erronka. Zure urrengo erronka. Ez zindu esan, esan du. Ah, ez zindu esan? Esan du proiektu bat dela, bai, eta... Bai. Ah, hori, hori, bale, hori. Abuztuan hasiko vale. Ditu urrengo erronka. Telebistan. Abuztuat telebista da, bueltatuko zara, ene. Guau. Guau. Telebiziba. Telebiziba, ella, bai. Pues, nik egia esan ez dakit, guainago bizitza ikusten pixka bat, ez dakit zer egin adeten, badakit Madri, antzerki, hoi da, antzerki munduan idatzi nahi detela, edo idazketarekin erlazionatuta dagoen zerbait nahi detela, egia da nik karrera ikasi nunez, aukera daukadala ere askotan, ba, agian kulturaren arloan master bat egiteko, eta horrek babesa ematen dit, ba, hemen etorkizun batean, ba, agian oposaketa batzuk egiteko, eta Donostia kulturan lan egitea gustatuko litzaidak ere, baina da ikustea, nik beti bultzatzen dut jendea ikastea, albaldin badu formatzea, edo 18 urtekin edo 30, baina ukitzea base bat, ze gero etorkizunean agian pila bat gustatzen zait mundu hau, baina guk ikusi dugu 20 urtekin oso inestabela dela. Claro. Eta orduan ukitzea base bat hor ze prekarietate asko dago ere, ez? Pila bat eta gu ba, eta oso da, bueno, gu kriston suertea daukagu. Nik beti ze privilegio batzuk gea. Osea, gu zigea topetik, topetik claro, ulertuta 20 urte ditugula ez gara claro, Penelope claro. Cruz, baina soldata hon batek topea bai. Guztiz. Eta horrek ere aukera ematen dizu urtean claro. Zehar, beste lan bat egiteko. Osea, telebistan bi fikzio daude eta orida. Zuek horietako batean zaudete. Bai, bai, eta eman diguten aukera kristona da. Osea, prekaritate pila bat dago. Bizitza hauekiko, ez? Hori da. Guk prekaritatea ikusten dugu, nik antzerkian eta zuak dantzan. Hori, adibidez. Zelan ikusten dugu zuek antzerkian eta zuk dantzan. Ba, ni dantzatik bizi naiz, klar, nik ez biziako zinen kukaitik bakarrik. Bai, baino, osea, bestek adibidez egite dituzte 5 egun, ze hori bakarrik egite dute, eta gero klasek ematen dituzte atxaldean. Eta orduan plus hoiekin, ba, bizitzea, baino, bueno, soldata ez dela beste munduko ezer. Eta nik daukat, osea, hori kriston suertea, udaran grabatzetela seria, eta horrek bai ematen dela base bat pixkat urte osorako, eta hilabeteka lortzeten hori ba, da plus bat, baina, claro, azkenan da segun. Urte. Bai, baina segun ze bizitza daukazun zan. Gurasoekin bizi zarete? Bai, baina nik ordaintzen den nire guztia. Osa, ez diate zer inoiz ordaintzen, eta ba, nik dakatelako lan bat azkenean, eta bai, xori, no? Egunerokoa, osa, nire motoa, nire karneta, nire zakit, dantzako erropa, guztia. Daukat karabana bat oain, ze txe batean bizia mendian, eta pila bagea, eta esan genuen bueno, ezgea sartzen, erosi behar dugu bat, eta karo nik ia betero ordaintzen dut nire karaban. Bizi zara karaban. Bai, bai. Osa, zara artista de... Bai, bai. Vamos, total. Bai, baina bueno, azken ez dela dena hain polita. Ja oitzen ari da, karabana bat bizitzen. Bai, oso bitu dena gogia zen, bastante jipin. Semaforo batean horregon gogea malabarrak egitea, bai. Nik urte batzuta. Baina hori ez dela hain errexan. Te imaginas, semaforo batean. Badakik zuen malabarrak egitea. Kuidao, berak bai. Bai, bai. Zer? Ez nik imaginatzen dutela, osea, nik karreran bizi izan detenean, claro. Azkenan nik antzerkia bizi izan dut lurretik, osea, claro. Nire itxi nintzen irabazi artera eta ikusi nun kostatu zitzaidan, osea, ulertzea hori etzala nire proiektu bat. Hori zala, ekoiztetxe baten proiektu bat eta nire nintzala hormigita bat. Eta hartzen ziren erabakiak, edo naiz eta nire txarrak iruditu edo desatxeginak, etzala nire proiektu bat, nik ulertu behar nun. Hau eske ez da zure konpainia bat zure lagunekin egiten dezula, horra bat, eta nahi dezula dana egotea zure gustoan, orduan. Ba, nik ikusi eta antzerkian mundua oso oso prekarioa dela, ze
normalean ez dakit antza nola da, baina normalean eantzerki konpainietan ez daukazu soldata bat. Egon daitezke konpaina batzuk nonzu. Txago, kukai eta gero ja Espainia mailara joan bertzea. Baina, bai, osea, edukitzakezu. Espainian ez da, La Joven eta hauek guztiak ez daukatea. Bida La Jovenen aida. Osea, baina, bai, osea, La Jovenekin kolaboratzen ebili naiz. Hori, taula, eske, hori oso topea da, eh? Hori, potente, bai. Niretzako izan zen ametxe bat zegoen nintzen behaiekin dramaturgiako kurtso bat iten, eta gero ditu ziaten lan egiteko orduan izan zen, gomo, wau, benetan. Baina, La Jovenen kompainia edo Bilbon dagoen pabillon zei tokien eta horrela, ez da zuk hilabetero mensualki daukazun soldata bat, etzea langile bat. Hori da, zuk daukazu proiektu bat, eta orduan ensaioen gatik kobratzen duzu, eta boloen gatik. Baina, klaro, gaur egun, errealistak izaten eta ikusita kulturalki ze panorama daukagun orain PP, Vox etortzen den guztiarekin, eta baitare dauden aukerekin, azkenan ez dituzu hainbeste bolo. Zuk pentsatu bolo bakoitzaren gatik konbenioa dagoela, ehun da berrogeita hamar, bolo bat. Uf, azkenan, fatal. Dituzu. Zuk egiten bat dimazu Romeo Julieta, ez tala egiten baina, bueno, bertu, ez dituzu egingo asteburuan bi bolo. Eta yes. Pentsatuta asteburuan bi bolo, dira, zortziren euro hilabetean, zortziren euro ekin. Baina ez dituzu egiten bi Romeo Julieta astebururo. Ez da udan zokia. Gehiago kobratzen zala, oza, zelako konbenio txungoa dagoen. Oso. Ondala, dogei. Hori da, dantzan ere da hemen. Ez zinezkoa da. Ez zara bizi. Eta kanpoan garestigo. Gure da, ondala dogei Euskal Herri mailan, eta Espainia mailan edo kanpoan, 210, baina. Bueno, ezin zara bizi. Baina nire paro. Konpaginatu behar dituzu klaseak ematen. Claro, gauza gehiago inbertia. Eta hori, en el mejor de los casos, de ezatea hilabetean zortzi bolo, baina normalean edukiko dituzu asko, egoian igual tantakak, baditu baina pila bat mugitzen delako. Baina guk egiten baldin badugu obra bat, bazkenan edukiko dituzu, bai hilabetean bolo bat, edo bi, lortzen dituzulako programadore batek deitzea, osa, horregatik ere ezkean mugatzen. Oso prekaria da. La Jovenen ez, La Jovenen gehiago kobratuko da. Ez, osa, azkenean, konbenioa minimoa da. Baina ez dizute gehiago ordaintzen. La Jovenekin ez antzestu. Osa, nik ez antzestu, eta hor konpainia badago. Ze, jo, ez da berdine, joatea ni zornotzara naz, zornotzaretora, edo joatea Arriaga batera, urrengoan, soaz, principalera, eta... Ja, baina hori katxean dago. Claro, zu zea langile bat. Ja. Konpainiak saltzen du obra bat, igual katxea dago 6.000 eurotan, sartzen diozu proiektua Victoria Eugeniari egiteko bi bolo. Eta gero, konpainia horrek 6.000 euro horiekin ordaindu behar ditu fungibleak, produkzioak, transporteak dana, eta zu 200 euro. Eta jazta. Claro, baina kostatzen zaio konpainiari 6.000 euro hori egitea. Osa, azkenan movida bada, osa ez da rentablea. Guk ekarreran ikasten genuen ekoizpenean, nola egin planteamendu bat, ikusteko produkzio bat rentablea den edo ez, zenbat bolo egin behar dituzun, rentabilizatzeko produkzio bat. Orduan da, bale, kostatuko zait, 120.000 euro produkzioak. Bale, zenbat bolo egin behar ditut, Madrileko, ez dakit, en los teatros del canal, ikusita butaka batek, zenbat kostatzen zaion ikuslari, zenbat jasotzen dezutu del katxe y del porcentaje que te dan de taquilla, eta gero, bale, egin behar dut, 35 bolo. 35 tantzoki daude hemendik urte batera errentabilizatzeko ez, basa kiebra. Bai, jazta, urrengoa. Eta hola planteatu behar dira proiektuak, oza, ezin zehasi proiektu batekin pentsatu. Bueno, eta dituko ez kafean zokira, eta jugon ez nire laguntxoakin. Ez. Baina, bueno, jendeak egiten du asko, por amor al arte, ez? Bai, baina, gero ezin zehabizi, hoi da, hortaz. Guko hain dakagu proiektu bat kukaiekin estrenatuko gula otxaian, eta seginen ekainan proiektuakin sorkuntzakin, eta urte oso daukagu sorkuntza. Hasi aurretik jaitxita zeuden otxaia, martxoa, pirilan ditugun emanaldiak. Yeah. Ze bestela ezin dezu hasi. Claro. Ezin dezu ordaindu koreografo bati, langilei, dantzariei, gero ez zateatzeko ezer. Yeah. Orduan hori guztia, osea, presio bada ere bai, claro, sortu behar dezu zerbait dezentea, hori dana betetzeko. Ta gainera nola saltzen dezu proiektu bat ez dagoen egina. Hori erakusten dute karreran askotan. Saldu barazu ideia bat, nola saltzen da ideia bat. Ez, bueno, eske daukagu ideia bat, da, orduan hartu bat dituzu, ba, eszenografo onak, ba, Ikerne Jimenez ekarrikoet, edo bestuari betitxeza, tal, hola, izenak, eta zuzendari honekin, baina, klaro, behaiekin firmatu barazu kontratu bat, de, bueno, ba, jarriko zure izena, zen ere ideia da zu egotea, baina, klaro, dana da, pixkatola, gero, erortzen bada proiektua, deitu McDonald'sera, eta, danea. Kultura, eta prekarietatea. Bozkatu, mesedez. Bozkatu kultura. Kultura. Edo Juan Antzokietara. Eta ja bukatzen joan beharko gara, zer oso interesgarria da. Luzatu gara, denboraz, ez dakit. Nondik ebagiko dugu, baina, bueno.
Baina badauzkagu aurreko gonbidatuek egindako bi galdera. Aurreko gonbidatuek izan ziren Unai Etxebarri eta Koldo Etxebarria, Etxebarria eta seme triki. Ezagutzen dituzu, eh? TikToken edo igual. Badira, aita seme batzuk trikitileak direna. Eten da bez, horre bai bizi direla ondo, aloton bolan pilo bat egiten dute, baina. Egon da, iruro gehi bolo, edo egiten dituzte urtean. Euskal Herriko wow, kaletatik bai. Zehar, trikia eta panderoa, klasikoa. Bai, ai ama. Eta, bai, eta oso top, eta oso jatorrek. Oso, behiatu gero TikToken, eta bai, bai, bai. Eta Gipuzkoatik bai, biltzen dira, baina gehiago bai, Bizkaian, bai. Eta hortik. Baina, ikusten bai dituzuen gogoratzuko. Baina, jakingo dezu ezintzuk diren. Oso honak. Orduan, Unai, dela semea galdetu zuen. Gaur zuen azken eguna izango balitz, zer egingo zenukete? Zuen bizitzako azken eguna. Ai, Dios. Bakizue, hilko zaretela. Itxasoan egon, eta ezakit, maiteetan jendeakin egon. Ustedet. Ni kafe bat hartuko nuke, gero zerre jateko, ondartzera gogon intzateke lagunekin usteta amarekin, edo... Bai, bai. Eguzkian no sartzen den ikusi, eta jazta. Lasai, lasai, esan izango. Baina ingo dut kriston jorgoia. Keba, justo, egunea... Probatuko dut, probatu ez dudan guztia. Bai, hil barra izela. Keba, ez, pues egin pixkat. Ditugun egun libreak beti dira, buah, nahi, kafetegian tarra jo naiz, bakar, tal, horrego naiz, etorri nahi baldin maezu, hitz egiten dugu, beti da egula egun. Bohemias. Bai, izan, ez da egu, baina bai, bai, iristen ez da nahi beti idazten. Zagoesen, ni zagoesena noa pixkat errelajatza, ah, bida, ni zagoesen hau, iristen ez da bera, idazten. Main karakter, tal cual. Eta Koldok, aitak galdetu zuen, ea zelan ikusten duzuen, zelan ikusten duzue, gazten artean musikaren etorkizuna. Wow. Wow. Ba, nik uste oso desberdin, eske justa aurrekoan egon nintzen hitz egiten horri buruz. Pasadala orain, irutzei dela dagoela aldaketa bat, ez? Talde oso onak edo ospetsuak izan dianak Euskal Herri mailan esaten nahi naiz, pixka jundial erretiratzen, edo aldatzen, ez? Osa dibidez edo berri txarrak bendeta, untza, osa behiziala pixkat. Eta pixkanaka solista gehiago ateatzen nahi diala iruditzen zain eri, Eta solista teknopila desberdin. Txidira, tabu guste... kulturalak. Hori da, nagora duka. Dantzaga, bai, bai. Dan, bai. Ezberdin, ez? Ezakit. Nik uste aldaketa dagola. Bai, nik ere uste askotan apustu egiten nahi dala talde txikien gatik, elektrotxarangen gatik, bai festivaletan, bai herriko plazetan eta hala, ahi dala, ba, pixka ematen aukera bat, hori da. Bai, gehiago ondo ongo zara, baino... Bai, baina justo musika nik ikusten dut hori aldaketa bat esan dituna. Eta orain, zuen zanda, urrengo bien gonbidatuak, zuek ez dakizuen nortzuk izango diren, baina... Galderatxo bat. Gero izango dizuegu, baina orain ez. Bale. Jo, superazkar erantzun dituzte hor galderak. Bai. Ba, galdera danetarik egonda, egonda baita ere, zelan garbitzen duzu ipurdia eta alako gobiak. Ai ama, ai Dios. Eta zein zen hori arraroa? Zer nahiago zenuke, zure amaren gorputza, baina zure neskalaunaren arima edo alderantzi zolako zuzua. Zortan egiteko, bai, alako gobiak. Bale, nahi gurritu zaidu. Bale. Artista baldin bada pertsona hori, eta ez balitz izango... artista, igual, abeslaria ez balitz izango edo dantzaria, ze beste disiplinan gustatuko litzaioken. Hoi pentsatu zu? Ni beste lan bat ez da aukeratuko zenuke, baina ez. Hori, artean ze beste disiplina egingo zuen edo zergatik. Perfecto, artistak dira. Artistak dira, artista ez dela pista. Aldatu behar batzea, bizitzeko lekuz, ja, eta guzti aldatu beharko bazenu, nora joango zinateke bizitza. Ah, perfecto. Oso bai. Lagutzen zaizkigun aldaketak, ez? Bai, konstante. Ja. Bueno, ba, plazera izan da, zeuek hemen izatea, bai, eta tarretzo bateatzea. Osa, asko disfrute dugu, Donostitik. Bai, eta eskerak eman martizkiogu Tabakalerari, eta Tabakalerako Media Lab espazioa utzi diguten guztioi. Hando, gira, ze instituzional, jarri zara. Eske, bai, eske. Kaudalari ere. Eske, bai, bai. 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 Ah, bai. Vale, vale. Eskerrik asko zuei ere, jo. Bai, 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 jo, Lazer bat. Pasoi. Eta... Posipisi. Berdin. Aor. Berdin.